Zerbitzari? Zerbitzari? Zerbi? Bai, jauna. Zerbi esan dut. Bai, jauna. Zer daukagu afaltzeko? Nahi duzuna, jauna, eska dezakezu tomate zukua, laranja zukua, pomelo zukua, piña zukua... Tira, nahikoa zuku aterako zenuen honezkero. Beno, ekarri bakoitzetik bana. Eta bi arraultza prijitu, bi irabiatu, bi nahastu eta bi uretan paseak. Eta bi arrautza egosi. Eta bi arraultza egosi. Hiru izan daitezela arraultza egosiak. Eta txuleta batzu, gutxi eginak, erdi ondo eta asko eginak. Eta bi arrautza egosi. Eta bi arraultza egosi. Hiru izan daitezela arraultza egosiak. Eta 8 pastel frantses ere ekarri. Eta bi arrautza egosi. Eta bi arraultza egosi. Hiru izan daitezela arraultza egosiak. Eta antzara arraultza bat. Borratxorik badaukazue? Bai, jauna. Bai, ban kafe gazia horrela pasako zaio. Eta bi arrautza egosi. Eta bi arraultza egosi. Laino handia dago kanpoan edo beste 12 arraultza egosi ziren hoiek. Eta ekarri lehen bailen, zezen bat eta lehenago ekarri azkarrago amaituko da konbentzio. Bai, jauna. Propinarik hartzen alduzu hemen. Oh, bai, jauna. 5 sentimoko bitxamponik bai? Bai, jauna. Orduan ez duzu nire 10 sentimokoaren beharrik.